galdetu nizunean elkarrizketa non egin genezakeen, zalantzarik ez zenuen bat ere egin, berela esan zenidan, Añorgan egin nahi dut eta Añorgako zine zaharrean, zergatik. Ba, bueno, guretza leku berezia delako, asteko Añorgan egin behar zela hori garbi neukan, eta Añorgan leku bat aukeratzeko, ba, bueno, hau sentsazio daukat ez dela asko agertu izan, zine zaharrau, jende asko ez dakiela hau Añorgan dagoenik, eta guretza leku berezia da, ba, gauza asko egin ditugu hemen. Ordu asko igaro dituzu hemen. Ba, ordu asko, eta beti eusar gauzatarako eskatuta ere giltza eskura eman izan zaigu, eta uste, olako areto batentzako eredu polita dela herritarrek beti giltzak eskuan eukitzea. Xarma handikoa, nire ustez batetik, eta Portland honekoa ere, bai, ezta? Hau eraikiko zen fabrikaren gerizpean edo lehendabizik urte haietan, ezta? Bai, hori da. Bueno, hemen auzoaren zati handiena fabrikaren inguruan eraikia da. Ba, lehendik baserri batzu baziren, baina behin fabrika egindakoan, ba, langilea bizitzeko etxeak, eskolak, zinea, futbol zelaia, bueno, dena egintzen fabrikaren inguruan eta fabrikako Portlandaren gorazarrez, horregatik da auzoa hain Portlandtsua. Eta, bueno, oraindik ere halaxe jarraitzen dut, eta nik uste polita dela Donostia kosmopolita ustezko hortan, ba, holako leku bat egotea. Bueno, errazkeria da Ñoñostia aipatzearena, baina hortik oso urruti dago, zalantza izpiri gabe hemengo paisaia. Bueno, zure kontu pertsonal batekin hasi gara. Añorgatar arrotasun aldarrikapen batekin, nola ite esateko. Beste kontu pertsonal batekin segituko du, nire kontu pertsonal batekin, eta hau egia da. Gure 11 urteko alaba ikastolan bertsolaritza ikasten hasi da, gustatu zaio, ongi doakio, bertso irakasleak proposatu dio bertso eskolan astea, eta ezetz esan dio, nahiago duelako saskibaloia eta gitarra lagundu idazu, konbentzitzen. Bueno, azteko konbentzitzea ez dakit oso errexe izango den, da ez dakit arrazoi potoloak zenbatean. Aitak estutzeak ez du lagunduko, baina beste norbaitek egin da, kaso, bai? Bagizun nik ze esango nioken, esango nioke, bertso eskolara joate maldima da, helduekin hitz egiten ez duen gauzei buruz hitz egingo duela, hitz egingo duela politika, sexuaz, lagun arteaz eta barrez, gaina bertso udalekutara joango dela udan, Euskal Herri guztiko lagunak eukiko ditula, behin San Ferminak pasatakoan abuztuan Baionako festetara joango dela, edo Donostikotara, lagunak eukiko ditula alde guztitan, segurasko bizitzan eukiko ditun lagunik onenak, eta animatzeko. Unai, Anaia eta biok oso txikitan hasi zineten, bertso eskolan baino lehenago etxean, ez da? Bertxotan. Bai, bueno, gure garaian hemen Donosti inguruan etzegon gure adineko bertsolaririk eta gaina jendeak parra egiten zigun bertxotan aste ginean, ba, bueno, kaxeroen gauzak eta holako historiak, eta ba, bueno, gure kasuan aitaren bidez hasi ginean, eta zure moduko aita bat zela esango nuke, kezkatua zegon, guk ia euskeraz bizitzeko espaziorik izango genuen, hemen Donosti iskina honetan, konturatzen zen zerbait hola gehigarri eman bertzigula, ba, euskeraz bizitzeko autua engen ezan, eta bertso eskola aukeratu zuen, da bera hasi zen bertso eskolan usurbilen, eta hortik liluratu gintun. Esan duzu, Donostian jendeak barre egiten zizuela, bueno, bago, pasaizo, ez da, friki esan, baina, bueno, gaixotasun bat izan zenuen, urte bete eman zenuen gurpildun aholki batean, eta egun oso ematen omen zenuen bertso zintak entzuten alako Walkman batean, ez da, esan, zale porrokatu da. Bai, bueno, ez dakit zenbateaino nintzen zalea, eta zenbateaino zen, ba, gurpildun aholkian eta mugitzeko aukera hundirik gabe, ba, eskura zinta batzuk zuen aitarenak, eta, ba, bueno, justu baina, karo, ordu desente izaten ziren libre, eta bueno, bertso saioek finalek batez ere ordu asko irauten zuten, eta hoiek jartzen ditun, eta egunak hola pasatzen ditun, eta konturatu gabe, ba, ohartu nintzen, finalak osorik buruz ikasitan euskala, eta hola txasi nintzen. Eta ederki funtzionatu zuen, izan ere, hasita bere ala, hasi zinen eskolarteko txapelketak irabazten, erdarak adabaliatuta, ez da egite aur prodigioa, edo, bueno, horrelako zerbait izan zinen, ez? Nahiko goizetik oso ongi. Enuk esango oso prodigioa nintzanik, eta gainera nire ezaugarriak ez ziren berez bertsolari bati hola lotzeko moduko ezaugarriak, enintzelako hola ez izketan txispa hundikoa, ez hola irudimen berezikoa, baina gehiago neukan, ba, bueno, garai hortan aurrek... Walmana. Ba, Walmana eta aurrek denari ematen diote ez, adin hortan, eta ba, kirolari, eta ikasketei, eta jolasei, eta lagunei. Claro, nik hori bakarrik eukin nuen urte betez, eta hortan bakarrik zentratu nintzen, eta bueno, normala da momentu hortan abantaila txiki hori eukitzea. Eta gero esaten duzu, bertsoen bidez, bertsogintzaren bidez, bertso eskolaren bidez, ikasi zenuela jendearekin harremanetan eta lotxak gainditzen eta... Bai, ba, nik uste dut olako gaixotasun batek beti aldatzen duela norbera, eta horren aurretik nahiko aur kurioso omen nintzen, hola galdera asko egitekoa eta inorpakean ez dut. Biurri itxura bazen nuen, gara jaietako argazkiak ikusita. Biurri baino gehiago esaten dute hori kuriosoa nintzela, eta gauzak ikututa eta ikertzen zituna, eta behin gaixoaldiaren ondoren, ba, pixkan ere baitara bildua gelditu nintzen, eta bertsolaritzak lagundu zidan askatzen.
Horre, bueno, jada etzinen aurra, 20 urte zenituen, alere zinena baino gazteagoa ematen zenuen, eta Gipuzkoako txapelketaren zere ginen, eta buruz burukorako sailkatu, hori mugarri bat zure ibilbidean, segulako gazte. Bai, bai, eta momentuan segurasko gainera oso kontziente ez nintzena, ba, bizitzen ari nintzen hortaz. Ba, azteko inork ez zulako espero ni final hartan egotea, eta are gutxiago Aitor Mendiluzerekin buruz burukora iristea. Eta mugarri bat izan da bai, bi aldetatik nik uste. Alde batetik, bueno, opari eder bat izan da, ba, horri esker plazan astea, Euskal Herri guztia bueno, zeharkatzea eta eukituan saio guztiak eukitzea, hori netzako sekulako aukera izan zen. Baina gero epe, bueno, ja distantzi batetik begiratuta konturatzen ez baitaren, ere gaztaroa ez dela igual oso gaztaro normala izan, eta ez dela erabat sanoa, holtza gainean hainbeste ordu ematea, oraindik holako garapen fase bat entzaudenean. Ba, ez dakit, nik bizitzan ikasi ditudan gauza gehienak holtza gainean eta bertxotan ikasi ditut, eta segurasko bastakeria dixente kantatuko nituen bere garaian ez ezagutzatik. Eta gero konturatu naiz, nire belaunaldiko jende askok gauza horiek beste modu batera ezagutu dituela, hain fokoan egon gabe. Eta bueno, ustet asko eman didala horrek, baina aldi berean kontziente naiz, nire formakuntza ez dela guztiz normala izan. Oda, plaza pilo bat egin zenitun, etor garatu zenitun, plazan garatu oitiren hainbat abilezia, ez da? Esan egote gai bat entzun eta jakitea nondik nora ez da ize, baina kaso gero zure bertxokera, ez da git, modu pertsonalago batean garatzeko kera gutxiago? Hori da, ba, askotan sentitzen nuen, bikote harremani buruz kantatzen duzu, oraindik bikoterik sekula eduki ez duzunean, edo lanari buruz kantatzen duzu sekula lanean aritu etzarenean, eta orduan gai hori buruzko ezagutza nik kantatuz hartu nuen, eta segurasko ez oso modu erreal baten, eta bai, konturatzen naiz hor utxune bat eduki izan dudala. Gaso, plazetan sartzeko modu horregatik, inoiz esan duzu, asko kostatu zitzaizula zeure burua bertsolari izendatzea. Ez dakit horregatik bakarrik den, nik uste orokorrean bertsolari hitza entzuten dugunean pertsona mota bat etortzen zaigula, eta segurasko txapelak eta puruak eta alkandurak eta abarrak, oen dela... Duela urte batzu, bai. Bueno, ja... Duela 12 urte ni iritsi nintzenean, oen dik iruditeri hori bazegoen, neurri handi baten, eta nik ez nuen nire burua hor islatuta sentitzen, eta gainera ez nuen sentitzen nik bertsolaritzan duzkan hoien mailara iristen nintzenik, eta asko kostatzen ere buruari hori aitortzea. Eta orain ere aitortzen da, baina pixka eta hotxikiarekin, eta oraindik ere arraro egiten zain ere burua bertsolari bezala izendatzea. Nola nahi ere, alako batean, ja, bertsolari ez da, esan profesionala izatea erabaki zenuen, baina horrek ere bizitza aldatzen dizu, ez da? Esan egot, plaza horietan guzietan hasten zara, eta horrek esan nahi du, lagunek lan dutenean zuk jai duzula, eta lagunek jai dutenean zuk lan. Bai, bizitza norma xamarra, bizitza... Horrek baldatuko zintuen, ez? Horren gaztetik hasita? Ba, nik uste horrek berak asko erakutsi dela eta asko gustatzen zait horrela pixkat korrontearen kontra bizitze hori. Ba, nik berez nahiko pertsona zurruna, nire baitan bildua eta nahiko kuadrikulatua nintzen. Eta hendik ere joera batzu baitu, baina nabarmenagoa nintzen orduan. Eta, karo, 20 urterekin bat batean zure bizitza erabat alderantzizko eskema batean sartzen denean, bueno, ikaste duzu bizitza ez kontrolatzen, logika guztien kontra joaten, eta bueno, niri bizimodu honek asko eman dit. Prekarietatea ere bai? Bueno, prekarietatea ere bai, nik ikusentzunezko komunikazioa ikasi nuen, eta nire klasean egondako jende asko, oraindik bizi guztiko bekadun da, langabezian daude asko, eta asko hiru hilabeteko kontratuetan, eta bueno, bertxotan ere enaiz hilero iristen, oain Espainian onartu duten soldata minimo hortara, ba, hilero ez gara iristen, batzutan pasatzen dugu eta beste batzutan hortxe gelditzen gara. Orduan, bueno, prekarioa naiz. Esan dut, zu bezalako bertsolari darragun mainstream bat, ongi ulertu, baina diot, birritan izan zara Euskal Herriko txapelketan, nagusian birritan irabazi duzu Gipuzkoako txapela, plaza hainbat egite dituzu. Eta lere, zenbait hilabetetan, ez zara lanbide arteko gutxineko soldata horretara iristen. Ba, hori hilabeteak ez ganak iristen, da beste batzutan, ba, hori baino desente gehiago irabazten dugu, eta... Batez bestekoa, hor nun bait. Bai, ez dakat asmorik, gainera prekaridade hori bizi dudanik edo oso hau handiz esaten aritzeko, uste dalako jende asko bizi dela prekaridadean, eta, bueno, egia euskal kultur gintzan ari gera non prekaridadeaz asko hitz egiten dela, baina, bueno... Bueno, interesgarria da, izan ero, nire ipatuzu euskal kultur gintza, ez bakarrik bertxolaritza edo bertxogintza,
eta hor eztabaida publikoren bat izan zen duela bizpahiru urte, eta zenbait kazetarik, eta zenbait idazlek zioten indar posizio batean zeundetela, bueno, dirua mugitzen zela bertsolaritzan, eta horrelako kritika ozpindu xamar bat izan zen. Bai, bueno, kritikak egon dira, ez dut uste hainbeste denik bertsolaritza dauzkan baliabide ekonomikoen gatik, gehiago uste dela bertsolaritza gizartean, eta bereziki euskal gizartean daukan posizioa dela eta, eta okupatzen duen zentralidade puntu hori dela eta. Ez dakit, ulertzen ditut kritikak, baino ertzekoen zentralidadea okupatzea, okupatzen duenak ere ertzeko izaten jarraitzen duela iritzen zait, eta eta bueno, bertsolariok ekonomikoki ez gara aberastuko, baina bueno, uste beste aberastasun asko dauzkala gure mundu honek, eta ni hortan zentratzea nahiago. Esaten duzu, bertsolaritza zuretzako eta oroar izaten dela, ez daite alduntze pertsonala, bazkunde pertsonala esamoldea erabiltzen zen, baina horretarako bide bat. Horretarako ere bai, bai. Bueno, oso kolektiboa bertso mundua eta eta bueno, askotan esaten dute ez hizkera bera erabiltzen degula denok eta denok nahiko, bueno, antzeko registrotan ibiltzen gara eta neurri baten izan daiteke ordu asko pasatzen ditugulako elkarrekin da oso taldekoa delako. Baina aldi berean neri naizena izateko bertsoak sekulako tresnak eman dizkit. Pixat horretara ninduan, ni ere bat natore, iruditzen zait alduntze pertsonalerako sekulako tresna dela, eta asko gustatzen zait, bueno, jartzen zaituzte beste larruan, ikasi behar duzu argudioak eraikitzen zure posiziotik, baina baita parekoaren posiziotik ere, eta baina gero ere, bueno, eta horregatik nahiko nuke alabalakoetan sartzea, baina gero ere egia da, ez? Gero oso erretorika antzekoa darabiltzuela, eta ez dakit zenbaitetan sentsazioa azalpenak emateko tenorean eta Andoni Egaina txiki askoren aitzinean gaudela, ezta? Ez dakit, kanpotik izan daiteke hori, bestea beste, segurazko txapelketa ondoren egiten dialako elkarrizketa gehienak, eta nahiko elkarrizketa deportiboak izaten dialako gehienak, eta momentu baten esplikatu behar dezulako, esplikatu ezin dezun hori ere, ez? Eta eta bai, egia da, ba, bueno, beti aipatzen dugu ez, barnea hotxaren bilaketa eta zelanketa pertsonal eta bai, geruz asko nituen eta kendu ditut, eta gorputzetik abestu nahi dut, eta bai, hori entzun izan diot baten bati. Bai, niri adidez. Bai, konparaziora. Bai, ba, bueno, ala delako. Egia da bertxotan, askotan jendea pentsatzen duena da, oltzara joan eta natural kantatzen degula, eta naturalidade hori dela gure barrukoa. Eta naturalidadea baino gauza eraikia horik uste ez dagoela, eta gure kasuan ere berdina da. Ba, nik 86 eta 89ko finaletako kasetak buruz ikasi nituen, imitazioz ikasi nuen bertxotan, eta momentu baten konturatu nintzen, plazan egiten nuena zela hori imitatzea, eta antzeko mekanismoak erabiltzean ere ideiak plazaratzeko ustez, baina azkenean hain nintzela etengabe mekanismoak berak ere eramaten ninduela esan nahi ez nituen gauza batzuk esatera. Eta asko kosta zaitu hain hori, bueno, desera ikitzea eta beste nunbaitetik kantatzea. Eta bilaketa hori ez da errexak, gero gertatzen dena da, claro, gu saio bati buruz hitz egiten dugu, final bati buruz, eta finalean zure ahots propio bat delako hori, ba, igual momentu baten erakutsiko zu, edo ez erakutsiko, eta ez zaizu aterako. Eta orduan zaila da bilaketa pertsonal horren emaitza ikustea saio konkretu baten. Nik uste gehiago ikusten dela, ibilbide luzeago baten, eta talde hortatik nago gustura diz nire ibilbidearekin. Baina egia da, bilaketa pertsonal bat beti dagoela bertsolari baten atzean, eta bueno, uste hori ere aldarrikatu behar dela. Bai, noski, sormen prozesu bat dago hor, eta autoazterketa bat, eta autoezagutza bat, eta ezinbestekoa da. Gero nik uste dut ere kazetariok erru handi xamarra daukagula, 11 elkarrizketa egiten dizkizu egulako, eta da, pixkat, pilotariei edo futbolariei bezala, ezta? Bueno, azkenean, bigarren, ezta? Eta, bueno, gaurko saioan ze modu sentitu za, eta, bueno, bultzatzen dugu ere, ezta? Gurpil zoro hori. Bai, eta guk ere bai, segura asko, eh? Ba, txapelketak gure bertso ibilbidean daukan zentralidade horrekin, ikuste batzutan hori bera ere elikatzen degula. Ja, bueno. Aipatu dugu, ezta? Birritan sailkatu zara Euskal Herriko finalerako. Birritan Gipuzkoako txapeldun, orain bazabiltza bertsozalen elkarteko lehendakaritza taldean, ikerkuntza taleko arduraduna zara. Posizio horretatik zer sentipen Usue Alberdiren kontrako eztarritik irakurri zenuelarik? Bueno, bi sentipen nagusitu zitzaizkidan. Batetik sentitu nuen frustrazio bat eta zaplasteko bat jasotzearen sentsazio hori, ba, bueno, liburuan agertzen denaren gordintasunaren gatik. Bueno, Usuek aipatzen ditu, bueno, 15 emakume bertsolari elkarrizketatzen ditu, eta beraiek jasaten dituzten 22 menderakuntza bueno,
izendatu eta bakoitzaren ezaugarriak eta aipatzen dira eta gaina aipatzen da bakoitza gainditzeko erabilitako estrategia. Orduan alde batetik zaprastekoa sentitu nuen, batetik holtzan gertatutakoa dialako gauza asko, gu presente egonda edo gu gandik, gizon bertsoarien gandik hainez, eta bueno, alde hortatik uste ispilu baten aurrean jartzearen moduko zerbait dela, eta erakusten dula, gaur egun bertsolaritzaren barruan dauzkagun espazioek ez dutela balio izan, botere harreman hoien inguruan lanketa serio bat egiteko, edo behintzat gure artean ba, bueno, hoiei buelta emateko. Ba, beste. Eta soziologikoan oso datu interesgarriak datoz, ezta? Bertsoskoletan 16 urte bete arte neska eta mutil kopurua parekoa, hortik aurrera arrakala eta plazan lautik bat emakumezkoa soilik eta gainera 15 azken 15 urteotan apenas aldatu den proportzio hori. Bai. Uste liburuak esplikatzen duela zer dagoen horren gibelean, ezta? Bai, alde horretatik tresna ederra da, eta erakusten du baita ere, liburu bat atera behar izan baldin bada horri buruz hitz egiteko, ba, seinale dela guk oraindik ez dugula lortu gure artean hortaz natural hitz egitea. Hori izan da, zaprastekoa, eta beste alde batetik, arrotasun puntu bat ere bai, ba, bueno, bertsolari bezala eta bertsolaritzaren disiplinaren barruan, ba, emakumeek olako ariketa bat egin alizatea, horrela elkartzea, mendeakuntza estrategia horiek zerrendatzea eta gainera horiei buelta emateko estrategiai buruz ere hitz egin ahal izatea, iruditzait, bueno, badala zerbait berria eta badala zerbait aipatu eta azpimarratu beharrekoa. Bai, konparaziora euskal kazetaritzan egiten ez dena eta egiteko premia bada zalantza izpiri gabe beste hainbat alorretan bezala. Bai. Ere aitortu beharko diogu geure buruari kazetariok behintzat. Honenkarietara noizbait esan duzu eta gustatu zait, ez da? Menderakuntzaz eta menderatzaileaz ari garelarik, akaso berehala pentsatzen aldugula edo buruan eduki dezakegula arestian aipatzen zenuen garai bateko bertsolari gizonezkoa, alkandora kuadroduna daramana purua erretzen duena. Seguru asko gaur egun gizon hegemoniko menderatzaile hori edo horrek antzandiagoa dauka zurekin, esan dago, formakuntza unibertsitarioa duen bertsolari gizonezko, hiritar edo hiri ingurukoa edo bueno, halako pirzindun batekin, ez da? Bai, ustet hor askotan nahastu egiten gerala eta gizone badaukagula joera ardurak beste norabait bideratzeko. Eta ustet zapalkuntzak gehienak gaur egun ez diala gertatzen gizonezkoen soziade horietan, horietan ere bain oski. Baina ustet asko diala ikustezinagoak eta sibilinoagoak esan dezagun. Ba, diskurso feminista nahi kondo ikasi daukagu, liburu desente irakurritu denok eta nahi kondo dakigu... Teoria bai, baina. Bueno, baina nahi kondo dakigu nola erabili diskurso bat, ustez gure burua deseraiki eta aldi berean oraindik ere botere posizioari eusteko, ustez hori denok egiten dugun zerbait dela. Eta gaina zuenean botere posizioak harremana dauka plazarekin, esan dugu botere posizioa eta plazako lekua ere, ezta? Hori da. Eta gainera gertatzen da, bueno, bertso mundua ez da bizirauteko leku errez bat, kazetaritzaren ez, duzki, eta denek gustatzen zaigu desente iritsi garen lekura iristea, orduan batzutan erresistentziak sortzen ditu horre berak ere ez, ba, norbait seinalatua sentitzen denean, esan dugu, joe, baina niri kosta zaitu nahi iristea, ja, noski kosta zaizula, niri kosta zait, baina, bueno, batzuk gehiago kosta zaie, bat diana izateagatik. Bai, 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 kazetaritzan ere egiten alda, zera, esan dugu, jarri zaitut pixkate zera horretan, neure burua ere gehiarnezake, esan dugu, bueno, soldatak antzeko parezido, fin, hor nunbait eukiko ditugu, baina gero, bueno, ba, indar posizio batean ere bagaude, eta mikrofono bat ditugu iritzi emateko hainbat lekutan, eta ariketak egin barko genituzke egiten ditugu ere pertsonalki alde horretatik. Amurizaren lokarriak aipatzen zenituen berriki Jakinen atera zenuen artikulu mamitsu batean, eta bat zen bertsolaria gizonezkoa zela, beste bat, hirugarrena gero aipatuko du, baina bigarrena aipatu nahiko nuke ere. Bertsolaria euskaldun peto-petoa dela, euskara etxean jaso duena, gurasoengandik jaso duena. Egun euskaldunon herria baino gehiago izanen gara, euskara ikastolan edo euskaltegian ikasi dugunok. Bertsolaritza jakiten ari da hori behar bezala irakurtzen. Alde batetik uste baietz, ba, bueno, sagardotegi demoraldia hasi da hontan beti lotzen diaz bertsoa eta sagardotegia eta badirudi hori dala gure espazio naturala eta gaur egun urtean zehar saio gehiago egiten dira sagardotegietan baino, badibez Algortako bertso eskolak antolatuta. Eta hori bada datu esanguratsu bat, errealitate bat erakusten duena. Besterik da, ea zenbateaino errealitate horri leku egiten diogun gure eskema mentaletan, eta zenbateaino oraindik ere lotzen dugun simbolikoki bertsolaritza, orain dela 30 urte zen horrekin. Eta hor
hor bai egon daitekeela distorsio txikiren bat. Ba, pentsa dezakegu adibidez, oraindik ere bertsolariak eskualde hontakoa dirala gehienak eta onenak, eta ez da egia, bertsolari asko daude leku askotan, eta bueno, ustet, eremu geografikoak elukela inbeste markatu beharko bakoitzari egiten zaion aitortza. Ni bueno, badiz jakineko artikuluan Saio Alkaizaren artikulu batetik abiatzen nintzen eta berak esaten zuen nola askotan euskara batuan ari diren bertsolariei leporatzen zaien ez daukatela gipuzkeraz eta justu hemengo gipuzkera hontan ari garen bertsolaria daukaten grazia bera justu euskalki kontuarengatik. Eta ez da inbeste euskalkia edo batuan aritu gehiago da, euskalkiak salatzen duela bakoitzaren jatorri geografikoa zein den, eta oraindik badago dela buru batzuk, pentsatzen dutenak, ba, bertxotan egiteko hemengoa izan behar dela, edo autentikoa izateko hemengoa izan behar dela. Horri bai buelta eman behar diogula. Dena dela, azterketa soziologikoa, bertsolaritzari buruzko azterketa soziologikoak dio ere, inoiz baina plaza gehiagotara iristen zaretela, eta ez plaza dietara, baizik, eta gero eta plaza mota gehiago daudela. Bertsolaritzarako gero eta leku gune ezberdin gehiago. Bai. Nik uste, bere garaian Amuritzak esaten zuen bertso eskolaetara bertsoak saltoa eginda, eta bertsoa ikasi zitekela zabalduta, ba, bueno, etxean euskara jaso ez zutenak bertxotan hasi zirela. Aipatzen zuen hirugarren dogma hori zen, bertxolaria jaiotzen zela eta etzela egiten. Hori da. Bor, nik uste ikusi egula jendeak gai badela bertxotan ikasteko. Oain falta dena dela, bertxolariaren definizioa bera berrikustea eta pentsatzea, ba, gaur egun bertxolariak euskadriko eremu geografiko ia denetatik datozen hontan, ba, igual bertxolariaren irudi hori berritu beharra ere badagola gure buruetan. Talde hortatik egia da, gero eta gune gehiagotan egiten dira bertso saioak, eta oain dela 20-30 urte, ba, bertsoaitzaren boom famatua gertatu zenean, garai hartan egiten ziren gehiago saio jaialdi jendetsuak herri guztia biltzen zen jaialdiak, eta gaur egun gehiago dira, gune konkretu bateko publiko konkretu bati zuzendutako bertso saio konkretuago, igual txikiagoak, baina espazio gehiagotara iristeko aukera ematen dutenak, eta azkuntza eredu bezala, nik uste asko zegokiagoa dela oraingo hau. Baina, bueno, ia... Topagunea ere falta da, ez da? Belaunaldien arteko topagunea, haien desprenaren arteko topagunea. Uste oraindik eusten diogula horri. Eta, bueno, txapelketek ere nik uste funtzio hori betetzen dutela. Baina, igual falta da saio guztiek aitortza maila bat jasotzea. Eta diskurtsoak ere askotarikoak dira? Nik uste baiet, bai. Diskursoa oso goza zabala eta ez dakit zein buruz ideologiari buruz ari nintzen, politikari buruz ari nintzen. Jarriko dizut adibide bat, Nafarroko txapelketan, hainbatetan, epaimahaikide izan dago lagun batek kontatua, ez da? Nik uste dute bertsolari batek txapelketan puto egiten duen aldiro, bertsoaren amaiera izaten dela eta presoak kalera, eta horrela esku zaparra da, eta berdintzen duela putoa, badela nola aiteko komodin bat. Hori bada oraindik? Gertatzen dena da, segurazko garai hartan hainbeste markatzen zuen ardatz hori, gaur egun lausotuago dagola, eta ez dakit badagoen hainbeste jende biltzen duen aldarrikapenik gaur egun bertsolaritzaren barruan, eta gizartearen barruan orokorrean. Esan izan duzu, ardatz hori indarkeriarena, eta akaso azkarregi galdu dela edo baztertu dela bertso saioetako gaietatik, eta zergatik diozu hori? Kurioso iruditzen zait, bere garaian iruditzen, batez ere txapelketetako momentu konkretu batzutan pisu handia hartzen zuen zerbait zela, ba, segurazko espazio askotan zentsuraren garaiak ziren eta bertxotan esaten ziren gauza batzuk, ba, adibidez telebista publikoan esaten ez zirenak eta funtzio hori egia bazegola. Gertatzen dena, ba, eta segurazko horrek izkutatzen zituen gizartean zuen beste gatazka batzuk eta gatazka maiuskulaz dan hortaz bakarrik hitz egiten zenaren sensazioa bazeukan jende batek. Eta orain ustez, horrek izkutatzen zituen gatazka horietaz desente hitz egiten dela, eta feminismoaren ekarpenak ere hor ikusten diala. Eta aldi berean, iruditzen zait, horrek berak ere tresna batzuk berez eman dizkigula lehengo gatazka horri beste leku batetik heltzeko, baina ez dugula kantatzen horri buruz, eta presoek jarraitzen dute kartzeletan, eta oraindik ere ikusi dugu bueno, errelatuaren burruka famatu horrek nun jarraitzen duen. Eta sentsazio daukat, gai horrek nekea sortzen duela, mina asko daudela,
Eta badagola holako, bueno, pasai gaitezen urrungo fasera eta gehiegi ez ezagun aipatu eta parra egin dezagun eta bueno, ustet hortaz ere hitz egitea tokatzen zaigula, aipatzen ez diren gaiak mindu egiten dialako azkenean, gaiztotu egiten dialako zauri horiek eta uste bertsolaritzaren funtzioa badela, gai guztiak lantzea eta gai hontaz hitz egiten ere ustet jarraitu beharko genukela. Galdetu gabe erantzun didazu zenbat diru duzun zehazki ez, baina zenbat korratze duzun gutxi horrela batez beste, modako galdera da Espainiako telebista. Nik azken bola honetan, halako elkarrezketetan, txapeko elkarrezketetan beste bat egiten dut. Zeure burua politikoki non kokatuko zenuke? Polizia gero eta gutxiago gelditzen hau kontroletan. Ez dakit horrek non kokatzen hauen, baina bai. Zaila da gaur egungo garaitan esatean nun kokatzen zeran politikoki, ba lehen ezkerra eta eskuina eta independentista eta ez independentista ardatzen artean bakarrik funtzionatzen genuela iritzi zait momentu askotan eta ustetu baina ardatz gehiago dauzkagula eta bi ardatz horietan ezin gela kokatu bakarrik. Garai likidoak, ez? Galeanok zioen erantzun guzia genekizkielarik, galdera guziak aldatu zizkiguten horrelako zerbait ere gertatu zaie bertsolariai eta iritze maile lanetan dihardugun hori ere, ez da? Zemat aldatu den dena, esan edute borroka armatuaren amaiera, krisi toko motxo sistemiko honen hasiera eta beste kontu pilo bat. Garai ederra dianetzako, kantatzeko. Interesgarriak behintzat, bai? Bai, eta sentsazio hori eukitzea ez, kantaretzea eta atzea publikoaren aurrera, eta ez dakizu zenbateaino lortuko duzun zure diskursoarekin jendeak bat egitea. Eta, bueno, bertsolari bezala interesantea da ariketa hori egitea, eta bueno, gizarteari buruz asko ikasten da gultza gainean egon da. Ba, kazetari bezala interesgarria zuri elkarrezketa egitea, beraz, estimatua dago eta sari artea. Eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan, eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.